Respiracionismo. Pranayama. Egunero itxot. Aiga! Ez! Bat! Bi! Venga, trucutun. Al revés, cada. La manta, me cago en Dios. Me cago en la hostia, La madre que me parió, Hola. Zer esan dut? Manta biltzeko. Urrutz. Portería... Las justas. Estás inmune, pero te mete una hostia en la cabeza que te mandan al hospital, no a casa. Va viendo experiencia, el baile de los abanicos egiten da, a ver. Itxitik abanikoekin ibiltzen da. Abanikoa bere garaian zen armak. Irekitzen diana da, zeuden filoak. Eta lepuak mozteko erabiltzen zen. Vale, letro, pim-pam, tiki-tiki, pim-pam, tiki-tiki, pim-pam, tiki-tiki. Iopa, gaixo. Hori bien! Opa, gaixo. Ongi parrai, Gonal. Nire pasioa da eskalada. Mendian korrika egite ere bai, mendila da pasioa, eta orain hasi naiz pixka surfeatzen ere bai, hasi que itxasua ere bai. Aventura behar dut. Espiritu egita hola bai, Ez dakit, ematen haute gauza, hola. Bai, fantasmak eta holako gauzak. Ez, seguretan fantasma handina ni. Sinesten dut hariman eta holako gauzetan. Ez baut ikusten, baldin bada bakarrik sentitzea, ena beldurrik ematen. Ba, ikusi eskero bai, ez dut ikusi nahi. Bastante kristaua nahi. Jesukriston sinisten dut, zen bezala, baina Vatikanoak esplikatzen dituen txorakeri horiek ez. Zuentzat mistikoa izan gara. En plan, el místico.